Nik enintzen ikasle garaian nueura urreratu, ikasketak amaitu eta gero. Ikasle garaian pixuki izan nuen urte batzutan behintzat Pruden Gartzia eta haren bidez ezagutzen nuen UEU, baina nola nire bide estutxoena ikasketa klasikoak ez zegoen UEUn, nintzen hizkuntzalaritzara adibidez, nintzen gerturatu ikasketak amaitu arte. Eta ikasketak amaitu eta gero lanean hasi nintzenean, hurrengo urtean, 1980ean, orduan animatu ninduen Prudenek hain zuzen gure ikasketetako saila sortzeko, ikasketa klasikoen saila. Horren hori izan zen lehenengo kontaktua. Hor, lehenengo urteetan batez ere ikasketa klasikoekin jarraitu nuen zenbait urtez, eta harreman nagusia kasu hartan zen ertainetako irakasleekin. Ikastaroetara etortzen zirenak, izaten ziren unibertsitateko gazteak eta ertainetako irakasleak. Eta hortik hildo batekin jarraitu nuen zenbait urtez, eta berehala egin nuen kontaktua baita nire beste lan eremu batekin, eta da batez ere hizkuntz orrazketa, hizkuntzaren zuzenketa eta halako kontuak. Orduan, nik oso oroitzapen on moduan gogoratzen dut garai hartako udaro boletinean, udako ikastaroetako 15 egun nahietan komunikazio arlokoek ateratzen zenuten eta ateratzen duzuen boletintxo hura, nire ekarpena behintzat alnuen neurrian egin alizatea. Eta hizkuntza orrazketa, eta horrek eraman ninduen baita berehala Uztarora, Uztaron be. Eta ez dut egia esan ziur esango 82an, 83an, zein urtetan izan zen, baina urte horietan hasi nintzen baita Uztarorekin, batez ere erredakzio kontuetan baino gehiago hizkuntzari dagozkion kontuetan. Eta hor, nik esperientzia nuen beste aldizkari baten bidez, Azkunen bidez, Norio del Seminario Julio Urquijo horren bidez edizio kontuak zelan egin, zelan zaindu referentziak egitea, eta artikulu guztien arteko irudi bakarra ematea, eta bar, eta legindu nintzen Uztaron hori aplikatzen. Hor zabaldu zen, hortaz nire UEUn gaur arte gero iraunduen beste lerro bat. Eta gero nik uste dut hor, hirugarren kontu aipagarri bat izan daitekela itzulpengintza saila. Ikasteketa klasikoen sailak urte batzutan gogor iraun zuen, eta halako batean egin zuen gainbera. Seguruenik, ez dakit, igual neube bai apurtxo bat nekatuta, eta ez dakit oso ondo ebaluatzen zegaitxik. Eta momentu batean ikusi genuen UEUn, talde eragilean eta ikusi zuten interesgarria zela baita itzulpengintza sail bat ere sortzea, eta horretarako hori askari uste dut egin nuela baita itzulpengintza sailaren lehenengo urratsak ematea. Uztaro, ni nintzen izan aldizkariaren sorreran, hori beste batzuen meritua da zalantzari gabe, eta izen bate aipatu behar bada Jokin Apalategi aipatu behar da. Uztaroren lehenengo paperak ikusten badira, ikusten da hain zuzen Jokin Apalategiren eskua. Aldizkari zientziaren alorrean, eta batez ere giza zientzien alorrean, giza eta gizarte zientzien alorrean garai hartan egiten ziren, argitaratzen ziren, munduan zehar argitaratzen ziren beste aldizkari batzuk ikustea, eta horietatik aldizkari estilo bakoitzak
harina eta zekina aipatzearren, alde batetik eredu anglosajoia eta beste alde batetik eredu frantsesa edo bi hoien artean hartzea guretzat egokiena izan zitekeena, ez da? Hori uste dut batez ere Jokin Apalategiren meritua dela. Eta ni Uztarora iritsi nintzenean lehenengo urratsak eginak ziren, aldizkari eredua definitua zegoen, eta haren ekarpena zen hain zuzen, eta uste dut neurri handi batean gaur ere hori izaten jarraitzen duela, batez ere bi egile motari begira. Batetik, artikulu zientifikoak idazten trebatua dagoen egilea, askotan unibertsitateko irakaslea, baina ez daukana horrenbesteko itxurarik euskaraz idazteko. Horri, amutxo bat botatzea, euskaraz idazten hasteko, ezta? Eta askotan lehenengo beldurrak entzea izaten da, eta hori eman dio jende askori, orain unibertsitateetan katedradun diren askoren lehenengo urratsak Uztaron daude euskaraz idazten. Eta gero beste egile mota bata gaztea ez duena inoiz artikulu zientifikorik idatzi, ez euskaraz, ez gaztelaniaz, ez inglesez. Eta ikusten duena bere produziorako lehenengo txokotxo moduan euskarazko aldizkari bat, erakutsiko diona beste aldizkari zientifiko batzuetako munduan zeharreko estandarren antzera, geure txikitasunean aldugun neurrian behintzat lan egiten. Eta uste dut hori begiratzen badugu duela 20 urte zer zan, edo gaur zer den, bietan aurkitzen dugula. Orduan munduko beste aldizkari batzuek zirenaren antzekoa izan nahi zuen Uztarok, euskaraz. Eta gaur ere beste munduko aldizkari batzuk izan direnaren antzekoa izan nahi du euskaraz. Gero nahi baduzu aipatuko dugu liburuak versus aldizkariak, ez da, oroar zalantza unea dago, gogoeta unea dago seguruenik argitalpengintzan, liburuen produkzioan, unibertsitate munduan, eta aldizkariek ordea oroar loraldia bizi dute, eta uste dut hor gaudela gu ere. Uztaron pentsatzen dut asmatu genuela, eta ueuk asmatu zuen momentu batean behar zuen baliabideak ematen Uztarori, eta unibertsitatearen panoraman argitalpen zientifiko batek behar duen zerbait ematen Uztarori, eta orduan asmatu genuen momentu egokian urrats on batzuk emateko. Eta horrek ekarri du, Uztaron ere beti ez da dena polita eta dena gozoa izan, izardia eman dugu, eta ahulguneak izan ditugu, baina momentu batean emandako urratsei esker, eta esan dut lehen ere, aldizkarigintzak unibertsitate munduan izan duen ibilbidearen ondotik joanez, lortu dugu momentu honetan egileak apreziatzea, ez daukagu original faltarik, orduan etortzen dira behar ditugun jatorrizko lanak, ebaluatzeko moduan eta gauzak ondo egiteko moduan, ez datorren oro hartu, baizik eta ondo aztertu, lagundu alba da hobetzen originalak, eta hori egin daiteke nahiko original dagoenean, ez da? Zenbakia betetzeko justu zabiltzanean, tentazio handi egia da, datorrena hartu eta aurrera, ez da? Eta ja badaramatzagu urtetxo batzuk oso kopuru honetan datozen originalak ebaluatu, aldan moduan hobetu eta zenbaki guztiak zenbaki duinak izateko moduan.
Momentu honetan ez dut uste aldaketa handirik behar duenik, baina bai behar du tentsioa mantentzea eta orain arte izan den moduan adi izatea zer gertatzen den aldizkarigintzan unibertsitate munduan eta antzeko urratsak ematea ikuspegi kritikoarekin jakina, baina hori aldizkari zientifiko estandarra izaten ahalegindu behar dugu. Eta horretarako ikusi behar dugu. Zer egiten da unibertsitate munduan, zer egiten da aldizkarigintza zientifikoaren munduan, eta horien pareko urratsak eman, egileari eskaintzeko moduan euskaraz, munduko beste aldizkari batzuek eskaintzen diotenaren pareko leku bat. Hori da beti amestu duguna eta sekula ez duguna jakin noraino iritsi gaitezken euskal komunitate zientifikoaren tamainarekin, ez da. Ideala da jakintza alor bakoitzak, espezialitate bakoitzak bere gunea, bere aldizkaria izatea, ez da. Eta hor beti izan dugun zalantza da, badugu tamaina nahikoa, euskal komunitate zientifikoa badu tamaina nahikoa alor horietako bakoitzean izateko zerbait espezializatua. Eta alde horretik, uztaroren mugetako bat, baina bere ezaugarri nagusietako bat baita ere, da ez izatea psikologiako edo hizkuntzalaritzako edo itzulpengintzako edo ekonomiako aldizkaria, baizik eta giza eta gizarte zientzietako aldizkaria. Horrek baditu bere alde txarrak eta baditu bere alde onak, ez da. Aldizkari berri hauek hain zuzen erakusten dute euskal komunitate zientifikoa hazten doala eta alor bakoitzak baduela 10 urte izan ezin zuen txokotxoa egiteko moduko tamaina hartu duela. Eta horretan, uste dut uztarok egin duela bide bat zabaltzen, bideak zabaltzen, eta pentsatu nahi dugu aldizkari hauentzat gure bideak balioko duela txarto eginak ikasteko, hori ez dugu egin behar, eta ondo egindako batzuk ere hartzeko. Beti ere, jakina espezialitate bakoitzeko itxuren eta arabera. UEBuk eta UEBuko talde eragileek, urte hauetan zehar pasatu diren talde eragileek, eman diote argitalpengintzari behar duen inportantzia eta lagundu diote. Lagundu diote, badakigu beste batzuen ahulgunea izan daitekela, beste argitaletxe batzuen edo beste aldizkari batzuen ahulgunea izan daitekela, ez izatea adibidez administrazio laguntza, eta UEBuk horretan beti lagundu du. Edo ez izatea argitaletxean bertan, edizioan eta hizkuntza ereduan egileari lagunduko dion norbait. Eta UEBuk horretan beti lagundu du. Zergatik lagundu du, soldatak ordaindu dituelako. Eta erabaki duelako, soldatak ordaintzea oso zaila izan denean UEBurentzat, alor horietarako dirua erreserbatzea, ezta? Hain zuzen, bere ustez hori estrategikoa eta lehentasuna izan delako. Argitalpengintzak izan ditu gorabeherak UEBun eta beste leku batzuetan. Eta euskarazko argitalpengintzak izan ditu gorabeherak. Beste inork ez zuenean argitaratzen, UEBuk argitaratzen zuen euskaraz. Eta pentsatzen zenean hau inork ez du irakurriko, UEBuk argitaratzen zuen euskaraz. Eta momentu honetan, UEBu ez da bakarra, ez dakit honena den, baina bere lana duintasunez egiten du
unibertsitate liburuen argitalpengintzan, baina esango nuke dudarik gabe UEUk egindako bidearen sordun direla aurten beste edozein unibertsitatetan edo beste edozein argitaletxetan argitaratzen diren unibertsitate liburuak. Hori esan da, gaur, seguruenik, liburuen produzioa, lehen ere esan dut, gogo eta unean dago. Askoz ere gehiago baloratzen da, aldizkarietako produzioa. Egileak berak badaki, askotan, alorren arabera aldatzen dira kontuak, ez da? Baina egileak badaki bere kurrikulunerako askotan aldizkari bateko artikulu bat edo liburu bateko atal bat edo liburu osoa konparatu eskero, agian alorren arabera aldatzen dira kontuak, baina aldizkariko lana hobeto baloratuko zaiola, ez da. Eta gero beste alde batetik badaukagu papera edo edizio digitala, online, alakoen kontua. Eta ez dakigu non amaitsuko den gainera. UEUk erabaki du neurri sinesgarri bat eta neurri sinesgarri bati eustea. Orduan ez dugu momentu honetan argitaratzen beharreztena, baina aldi berean beste tentazio baten aurrean, ez dakigu noraino iraungo duen bide honek, UEUk erabaki du eustea eta momentu honetan 10 liburu inguru argitaratzen ditugu urtero. Urte hasieran zalantzak izaten ditugu, eta urte amaieran beti ikusi dugu, azken urteetara begiratuta behintzat, akaso 10 izan beharrean 12 edo 15 ere egin zitekeela. Baina neurri sinesgarria eta nik uste dut neurri on bat dela urtero 10 liburu argitaratzea. Eta UEUk 10 liburu horietan egileari eskaintzen dio prozesu oso euskaraz egitea. Hasieratik bai azalaren hautaketa, bai ezker honen orrialdean zer ipini behar den, eta lerroa txarto moztuta atera bada hori zelan konpondu behar den, baina baita formula matematikoa zelan idatzi behar den, eta euskaraz zein atzizki ipini behar zaion, edo gidoia ipini behar den edo ez den ipini behar, hori guztia UEUn euskaraz egiten da. Orduan alde horretatik uste dut UEUk baduela zeregina oraindik eta egiten ari dela. Eta egiten ari dela, bere 10 liburutxo horiei begiratu barik, argitalpengintzako unibertsitate munduan egiten ari den gogoeta zabalari ere begira etorkizuneko urratsak erabaki ahal izateko. Adi egotea, momentu honetan nik uste dut dela alde batetik ondo eta erdi ondo egin duguna ondo eta oso ondo egitera pasatzea gure neurrian, eta adi egotea zer gertatzen den argitalpengintzan eta jarrera ez lar konservadorea izatea, orduan adi izatea online argitalpenek zer etorkizun duten, bide mistoek ze bide hartzen duten, mistoa esan nahi dut, papera eta onlineen artekoa, formato berriak datozen edo ez datozen, eta hori, komunitate zientifikoak ematen dituen urratsak eta unibertsitateko liburugintzak ematen dituen urratsak bateratsu ematea, eta gu beti euskaraz. Oso-osorik gutxik bera, produzio osoa euskaraz. Nik, deigarri egin zitzaidan, azkenengo ikergazten, gazte batzuen iruzkina eta gazte batzuen gogoeta.
Deigarria egin zitzaidan eta zerpentsatu eman zidan. Esaten zuten guk euskaraz produzitzen dugunean lan bikoitza daukagu. Seguru nik baino hausnarketa hobeak egin dituztela, ez da, baina oraindik esango nuke euskaraz produzitzeak lan bikoitza barik opari bikoitza ematen duela. Ezin dut pentsatu etorkizunean Euskal Herrian ez dela matematika, ez dela fisika, ez dela historia, ez dela psikologia, ez dela ekonomia euskaraz irakatsiko. Eta euskaraz irakasten duten irakasle horiek bakarrik ingelesez argitaratzen badute, eta are txarrago, bakarrik gaztelaniaz edo bakarrik frantsesez argitaratzen badute, eskoaz ondo. Ezin da halako dibortzioa izan irakaskuntzaren eta produzio zientifikoaren artean. Orduan, euskaraz irakatzeko duen irakasleak euskaraz idatzi behar du. Eta euskaraz irakatzi behar du ez beretzat eta bere ikasleentzat bakarrik, baita bere kideentzat ere. Eta eskoletara iritsi behar da, unibertsitateko geletara iritsi behar da, irakasleak bere kideekin hausnartu duen gogoeta. Eta horretarako euskarazko produzioa behar da.